Gauko ikitaldiari bukaera eman diogu, eskarrik asko egon ezagetan hau, eta batiz bat eskarrik asko pastango, dulzainero eta txistulari haue. Dena den dutan, eskarrik asko, txako ondoa gurezu dutela. Eta, gauko ikitaldi honekin, bakizue, denboraldiko azkena izan degula. Urrengo ekitaldia izango dugu irailan irugarrengo igandean. Bitartean, erne egon zaitezte batiko, toki bateko festa direla eta ez direla antolatzen da dantzaldia. Orduan, erne egon. Ordu arte, ondo pasa eta uda disfrutatu. Yeah.
eta bat erdizena da iru eskui erdizena da iru eskui erdizena da iru eskui erdizena da iru eskui jaui erdizena da iru Yeah.